Kaixo Claudia, kaixo Julen, ongi zarete. Bai. Bueno, lehendabiziko gauza esanen dizudena, zuen taldearen izena gozoan salsa sakatuz gero interneten, berehala ateratzen dela munduan marka bat hautsi duzuela. Bizpahiru ataritan irakurri baitut, munduko lehen taldea zaretela euskaraz salsa abesten. Zer iruditzen zaizue aurkezpena? Neri iruditzen zait pixkat fantasma da, egia arranda. Ez, osea da... Izan da afirmazio komertzial bat, eta gainera guk ez dugu asmatu. Asmatu dute pixka bat, disketxearen bulegoetan. Osea, alde batetik da pixkat gezurra, eta gainera da respetu falta bat, ez, egon diren aurrekari guztiei. Eta beste alde batetik egia da ere, saltsa modu honetan, hau da, saltsa tradizional, zaharra eta horrelako formazioa handi batean, ez dela orain arte egin euskaraz, hori ere egia da. Baina, saltsa hitza bezala ere modu komertzial batean asmatu zen bezala, afirmazio hau ere uste dut modu komertzialean asmatu dela. Oda, ez da autodefinizio bat, Claudia? Ez. Osea, inolaz ere, gainera guk ez dugu hori pentsatzen, osea, Julenek esan duena da afirmazio komertzial bat, hola jendeari atentzioa deitzen diona, eta nolabait saltzeko ez edo egin zena. Beste referentzia bat aurkitu duana zuena, bada irrati latino bat, La Mega deitzen dena, El Club de la Mañana izeneko saioan elkarrezketa egin zizueten, eta hartan aipatu duzuen esatariak eta salsaz asko zekien. Bazterrotan salsa talde asko ezagutu ditut, baina denak berehala desegin dira. Honako honi beste seriotasun bat ikusten diot. Serio zoazte, seriotasun hori badakusazue? Printzipioz bai, ez? Serio goaz. Nik uste seriotasuna dagoela, baina, osea, behintzat pentsamolde hori dago, baina gero beste gauza bat da ekintzan zer egiten dugun, ez? Osea, egunerokotasunean egia da seriotasun hori falta zaigula nola baitez. Bai, gero ere, baina bai, nola proiektua izan den pixkat horrela elkartu garen leku batekoak eta beste leku batzuetakoak, eta orduan ikusi dugu badaukagula zerbait interesgarria ez garatzeko, igual horrek eman digu seriotasuna. Esan duzu, elkartu zaretela leku batekoak eta bestekoak. Claudia, zu eskabidean taldean ibilitakoa zara, ezagutu izan zaitugu, bai haiekin, bai Blackbirds bezala edo Broken Girls bezala, Broken Brothersekin abesten, nola iritsi zara salsara? Pues nola iritsi nahi zen, ez dakit, ez da nik ere nola iritsi nahi zen. Baina, bueno, eskabidean utzi nuen eta Julenek proposatu zidan proiektu honetan sartzea, eta salsa gustatzen zitzaidan, eta erran nuen menga, aurrera. Salsa eta saltsa biak, hoi da. Kolaboratu zen gurekin. Claro, hortik hasi zen. Noiz izan zen lehenbiziko aldia? Media Lunan. Hor, Julen eta ni ezagutzen ginen, eta orduan esan zen, kantatuko duzu kantaren bat, eta orduan prestatu genuen kanta bat, bertsio bat, gaur egun jotzen duguna, eta hortik hasi nintzen, eta gero nik eskabian utzi nuen, eta berak erantzean torriko za. Iruñerriko estenaren, egungo estenaren ezaugarrietako bat, akaso horixe da, ezta? Oso estilo ezberdinetako taldeak daudela, baina badirela sareak haien artean, eta elkar ezagutzen duzuela askok. Hori oso polita da. Claro. Hori da mugimendu honen gauzarik politena, agian ez? Taldeak daudela konektatuak arrazoi extra musikalengatik. Eta horrek egiten du nahiko berezkoa, ez? Sortatzen ari den mugimendu guzti hau. Bai, egia da. Talde guztien artean badaude konexioak, badaude lagunak, nik esan nuke baietz. Eta ez daude bi talde berdintsuak direnak musikalki. Horrek gauza interesgarria egiten du bai. Eta salto egiteko estilo batetik bestera, Claudia, nola egin duzu? Paratxutearekin edo paratxutik gabe? Ziran zaila egin zitzaidan, osea, eskatalde batetik. Kantatzeko era, gero, estenatokian egoteko presentzia ere ezberdina da, dantzatzeko era. Eta gero salsa bat batean, 3 kolonbiarrekin. Gainera dantza egin behar nuen, orduan Julenek esaten zian, baina, zu dantzatu behar duzu. Eta, klaro, bai, baina, ostras, kantatu, dantzatu, zaila. Bai, erronka, baina polita. Polita, bai. Eta, Julen, formulaziorik eraginkorrena erabiliko dut, duguna dantza taldetik zatoz, nola iritsi zara salsara? Hori galdetzen dik ere, ze, folklore munduan, musika tradizionalaren munduan sartuta egon naiz txikitatik,
Eta gero, karo, hainbat estilo ezberdinak, ez, entzun ditut beti, eta, bueno, besoan ez hor pixka bat pajareatzen. Eta, karo, bueno, historia pertsonala da, nik ja oraingo zuan salsan dauden kide batzuk ezagutzen dituela aurretik, eta haiek bai, osea, benetako aurrekariak Iruñean saltsa egiten haiek dira, eta haiek jo izan dute itzengo dugu honetaz ere, baina saltsa abeslariak, bueno, ba hori, akompainamendu banda egiten, eta orduan horrelako kontzertuetarako deitu zidaten gutxinak, eta hor deskubritu nuen musika, hor murgildu nintzen, eta hortik atera zen. Baina, gara, ez du zer ikusirik duguna dantzalea taldearekin. Ez, esan dute formulaziorik eraginkorrena erabiliko nuena, bazelako posible beste bi erreferente behintzat, aipatzea bat Soriñoa Kaiolan, zer esanen dugu, roka egiten duzuela, bai, rogo gorra. Rogo gorra, metalero samarra, ez da. Hori bat, baduzue taldea oraindik funtzionatzen duena, Iñaki Sagardoi, Labako kidearekin eta beste zenbaitekin. Eta, elkarrizketa prestatzen ari nintzela, etorri zitzaidan gogora halako batean flash bat. Eta zen, Bidirio eta Otxoa aspaldiko mexikarna Parmex taldean, trompeta jotzaile, gazte, eta eder bat, eta trebe bat, eta zu zinen horre ere ibili zinen. Bai, 18 urterekin. Ba hori bai egin genuela duguna dantzataldeko, bueno, kideekin. Eta, karo, hemen izan dugu... Orain dantzan.eus webunean dabilen, eta oso webune ezagun eta gomendagarria da, aritzi bainezekin eta, ez? Besteak beste abeslaria beraz. Besteak beste berarekin, berazen frontmana. Eta, karo, guk hemen Nafarroan beti izan dugu harreman estua mexikarrekin, eta gero guajolotes egon ziren hemen, Cojon Prieto eta los guajolotes, Naparmexarekin, eta pixka bat bide horri ekinez, ba, ingenuen talde hori, bai. Eta gero, karo, Los Topilotes Txirreus taldean amaitu nuen, eta jarraitzen dut ere oraindik jotzen. Eta horrek, eukiko zuen eraginik, salsarako bide honetan nola baita ere? Esango nuke ez. Gauza ezberdinak direla, eta behira Mexiko eta Puerto Rico hor gertu daude. Ezpaitaude horren urrun. Baina Mexikok bere musika tradizionala beste modu batez eta beste bide batzuetatik garatu zuen. Karo, ez daukain beste harremanik Afrikako ez dakit, ez, danborrekin eta bar. Baina, karo, hori da Nafarroan zelako harremana dugun guk Mexikoko musikarekin, eta horregatik izan zen, eta saltsaren deskubrimendua izan zen ezberdina. Azterketa antropologiko bat egiten ari da, txantxak aparte eta soziologikoa horren inguruan. Albistea, jakinaren gainan zaude biztan denez. Los Tenampasek egiten ari dute, bai dokumental bat egiten ari dute, ez? ZTVn ateratzeko. Oso interesgarria iruditzen zait gaia, baina beste elkarrezketa baterako gaia izan elitzateke. Bon, kontua da, esan duzu pertsonalki nola sartu zinen, baina taldearen sorrera hor dago. Ongi ulertu badut, kontua da, Ameriketatik salsa abeslariak datozenean, zenbaitetan taldea orkestra ekartzen dutela, baina ez hainbatetan ez, izan ere orkestra horiek dira, 15, 16, 20 laguneko osatua eta oso garestia da, ez? Eta orduan, bada hemen, halako estena bat horretan diarduena? Hori da. Gehienak etortzen dira Ameriketatik orkestarik gabe. Oso, bakarrik hor A-klasea diren 3-4 kantari egiten dute bira osoa orkestra propioarekin. Orduan, orkestra lekuan sortzen da. Eta hor, badaude hor foko batzuk, adibidez hori, Penintsulan, gero Italian, Alemanian, Frantzian, eta hor esango genuke, pixka bat hemen, ez dakit, estatuko iparraldean, Zaragoza, Iruña, Gasteiz, Bilbo, Donostian ere, pixka bat musikari berdintsuak egoten direla, eta orokorrean batek antolatzen ditu orkestak, eta hori, orain gaur egun Gozoan Salsako kidea da, perkusiolari bat da, Cristian Hernández, kolombiarra, baina aspalditik ja Iruñan bizi dena. Eta orduan, nik ezagutzen, oraindik ongi ezagutzen ez dituen arrazoi batzuengatik, hor David Lotero, Gozoan Salsako beste perkusiolari bat, hasi zen haiekin jotzen aspaldi duela, igual 15 urte baino gehiago, eta gu David ezagutzen genuen txarangetan berarekin jotzeagatik. Orduan hor sartu ginen gu gutxinaka, eta hor hasi ginen ezagutzen. Eta hor deskubritu genuen gutako gehienok musika hau. Orduan, heldu zen puntu bat, non nik ja galdera egin nion nire buruari, eta gero altuan ere esan nuen. Zergatik ez dugu egiten talde serio bat, eta lantzen dugun musika hau nahi dugun moduan, edo ikusiko dugu zer egiten dugu, baina guazen talde bat egitera, ze gaude hemen ere, horrelako kondizio txarrekin, bi aste lehenago jakinda repertorioa eta beti presaka prestatzen, eta ez dugu praktikante aukerarik gozatzeko musika honekin. Orduan, estena horretatik sortu zen pixkat ideia.
Eta orain jatorri kolombiarreko iruindarrak edo nazarrak daude, eta euskal jatorrikoak, nola esateko, Klaudia, zenbat zarete? 15, 16, zein nola? Osotara 15 gara. Eta bai, kolombiarrak eta euskaldunak. Zenbatuta daukazu? Zenbat kolombiar jatorrikoak, zenbat? Hiru abeslariak dira kolombiarrak, Cristian kolombiarra, Tomas ere. Eta Willy. Eta Willy. Osea, erdia eta erdia. Ez? Bueno, 6 eta... 6 eta... 8, 9, baina, bueno... Baina 50-50, nahiko orekatua. Oreka bilatu bat da, Klaudia, esan dut bat, zegoen intentzionalidade bat, egiteko horrelako uztarketa interesgarri eta zoragarri bat? Intentzio hori berez ez, baino orekatua dago, eta oreka hori egitea, nik uste, ostera, zaila izan dela eta zaila dela askotan, ez? Oreka hori mantentzea. Ze kultura ezberdinetatik gatoz, pentsamolde ezberdinak, musika ikusteko baita ere pentsamolde oso ezberdinak, eta hor kriston erronka dago baita ere. Zaila da. Hor, elkarrizketa prestatzeko beste batzuk entzun eta irakurri ditut, eta horietako batean zenioten, hain zuzen ere, honen inguruan uste duzuk esaten zenuela, Julen, taldeko kide Euskal Herritar gehienak zatoztela kontserbatoriotik eta oso molde zurrunak dituzuela salsa egiteko, eta aldiz jatorri kolombiarreko kideek txikitatik edan dute salsa, nolabait esateko, eta orduan badarie, eta hor uztarketa batzutan ez dela horren erraza, aberasgarria bai, baina erraza ez. Hori da, erronka bat da, eta beti ikasketa prozesu bat guztiontzat. Baina zuk esan duzun bezala, gu daukagu gauzak ikasteko modu zorrotz eta zehatz bat, oso akademikoa, oso txuria, esango ez dago ere, pixkat despektiboki. Eta, haiek sentitzen dute saltza beste modu batean. Gero ere, egia da, ez dela dena txuria edo beltza, ze gero beste gauza asko harrapatzen dituzte askoz lehenago, kontserbatoriotik etortzen direnak, eta beste igual gehiago kostatzen zaie, horrelako 1000 adibide eta 1000 salbuespen ere. Baina bai, hori kuriosoa izan da eta interesgarria, ez? Batzu nola sentitzen duten, eta badakite hau horrela izan behar duela, edo beste modu batez, igual azaltzen ez dakizkiten arrazoiengatik, eta igual behar dugu arrazoi hori ez, jakin zergatik den. Orduan hor goaz, baina hori ere da proiektuaren gauzarik interesgarrienetariko bat. Okerez banaiz, Julen, zuk ez duzu eskarmenturik alako talde handiekin, erran nahi baita, Soriñoak Kaiolan taldean eta Bidrio eta Otsoa taldean gutxiago zinetela, baina zu, Klaudia, bai, izan ere eskabidean taldetik zato, zan kideak andana dira eta andana ziren, zu kide zinenean ere, antolakuntza aldetik aldera daitezke eta alderatuzkero ze ondorio aterako zenuke? Argi eta garbi diferentzia handia dagoela. Eskabideanen ordena oso markatua dago, antolakuntza aldetik oso talde antolatua da lan egiteko ituretan eta joanen falta zaigu hori. Osea, adibidez ensaioak egiteko eskabideanen ensaioak markatuak zeuden eta ez zegoen gehi, osea, horiek ziren, ez? Eta horrek ere errazten du dena, osea, taldearen aurrerapena, ez? Eta goxoanen kostatzen zaigu adibidez ensaioak jartzea, es imposible. Oso zaila da. Ez, osea, alde horretatik... Beraz, Julen, kontua da, hasi zinetela elkarrekin jotzen, elkarrekin entsaiatzen, eta hautatu zenuten bidea izan zen, 60ko, 70ko, 80ko hamarkadako salsa klasikoa, nolait esateko, New Yorken sortu zutena, Puerto Ricoko eta Kolombiako migratzaileen seme-alabek, zait ongi laburbildu duan, hori zuk kontrolatzen duzu ni baino askoz hobeki. Bai, bueno, laburbilduz saltza pixka bat sortzen da, gerora saltza deitzen dena, New Yorken komunitate latinoak garatzen du eta bereziki Puerto Rikarrak, eta gero hori zabaltzen da Latinoamerika guztian eta bereziki Puerto Rikon eta Kolombian geratzen da hor, mantentzen da musika importante bat bezala. Orduan guri ja heltzen zaiguna da pixkat guztiaren asketa bat eta guk pixkat gehien gustatzen zaizkigune referentziekin horiek referentzia bezala izan da. Eta gero taldea hasi ginen bertsioak egiten eta oraindik gainera repertorioan mantentzen ditugu bertsio asko. Orduan hori dira pixkat. Eta referenteak laburra aipatuta, zeintzu dira? Bueno, Grupo Nietzsche, desde luego. Tope. Ez? Bai, osea, Grupo Nietzsche a tope. Bai, Kolombiako Grupo Nietzsche, claro, gero, Grupo Nietzsche batez ere, 80ko hamarkadatik dago baldin batzoaz atzera, 70etan, Fania disketxean egon zen mugimendu guztia, eta hor daude Willy Colón, Rubén Blades, Héctor Lavoe,
Rai Barreto eta guztia beko dira pixka bat saltsaren erreferente nagusiak. Har dezagun zuen diskoa, referente bihurtuko dena denborarekin, zuen lehendabiziko disko hori, Berriozarren grabatu zuen, Josu Erbitiren estudioan, eta berrik egin nuen azken elkarrizketa, txaperako, Klaudia egin genion, Olaia Intziarteri, Erbitirekin grabatu zuen diskoa berak ere, eta gaina txikitatik, lehen esaten ari ginen, ezta, ze lotura dauden Iruñerriko estena, Nafarroako estenaren loraldi honetan, eta elkar ezagutzen duzu txikitatik. Bai, baina eske izan da oso, kasualitate polita, ze elkar ezagutzen dugu ze gure bere ama eta nire ama ziren kuadrillakoak, eta ni txikitan egoten nintzen oronozen asko berarekin, gero galdu genuen harremana, eta batean elkartu gara orain, eta hori, bera dago musikan, ni baita ere, eta, Loraldi bat oroar, Iruñerrian berezikin, Nafarroan oroar musikarekin, eta kaso, emakumezko abeslariekin ere bai, nire pertzepzioa da, gero eta gehiago zabiltzatela, Olaia aipatu dugu, zu aipatu zaitugu, ezakit Broken Brothersen udaberriko kontzertuan ekainean izan nintzen, eta han fronguman pilo bat zeundeten, oso indartsua, gare batean ez bezala, Ametsaranguren ibilbedikoa, burutikekoak, horra asko aipa ditzakegu. Bai, egia da eratuzuna, baina nik segitzen dut pensatzen, eszenatokia azkenean gehiengoan gizonena dela. Eta posten hau, eszena honek, eta posten hau horren beste emakume egotea, baina oraindik gizon asko dago, eszenatokietan. Iruñerriko mugimenduan egia da emakumeak gaudela eta estilo ezberdinetan ere mugitzen garela, baina hala ere... Oraindik eremu gogorra da? Bai, noski baiet. Zuritzago pertsonalki nola bizi izan duzu hori? Nik ikusten zaitu sekulako indarrarekin oholtzan, baina horra iritsi behar da. Bai, eta egia da, zuk esaten duzuna, emakumeak daude, baina fijatzen bazara, normalean frontwoman horiek zuk deitzen dituzunak, beti gaude normalean kantatzen. Eta osotasunean daudenak dira gizonak, ugara nolabait excepzioa. Zan konparaziora, emakume bakarra zara, okerezen. Hori da. Adibidez ibilbedi kenduta, erdita erdi direla. Ez dakit. Egia da eszena dagoela, eta emakumen eszena ikusgarriagoa dela, baina oraindik lana dago egiteko. Bai, oraindik gizon asko daude. Har dezagun diskoa berriro, Euskaraldiaren erdian egiten ari gara elkarrezketa, zilegi bekit hizkuntza kontuekin hastea. 9 kanta guztira, horietatik 5 euskaraz eta 4 gaztelania, zau da, berriro ere ia 50-50. Hori pentsatua dago, ez dago pentsatua, nola atera da hori? Nik uste pentsatua dagoela, pixkat pentsatua dago. Bai, diskoa planteatu aurretik bai jarri genuela mailan euskarazko kantuak egitearen ideia. Eta polita izan zen modu naturalean suertatu zela eta gainera kolonbiarrek oso ongi hartu zutela ideia. Hemen euskararekin ze konotazio politiko eta soziala daukagun eta hauentzat ez den horrela izan. Haiek esan zuten oso modu naturalez, hemen beste hizkuntza bat hitz egiten da, arazorik gabe hitz egin dezagun hizkuntza horretan. Orduan hasiera batean proposatu genituen bertsio batzuk, hartu genituen hau izan zela ere nahitaz. Bertsioen kontua saltsan oso ohikoa izan da. Saltsako kantu famatu asko dira igual balada romantikotik eta pop zaharretik datozen kantuen bertsioak. Kolaborazioa egiten duzu, talako asko ekarri dituzu eta oso berezia da, ezta? Folkloretik hartutakoak edo popetik eta gero eramaten dituzte salsara. Orduan, lehenengoa izan zen euskal errepertorio, euskal pop rock errepertorioko kantuen bertsioak egitea eta gero ja propioak. Eta orduan ja ikusi genuen pixka bat, pixkanaka oreka hori. Orduan ja, diskoa plantatu zenean, orduan bai argi zegoen orekatua gongo zen. Badago gatiburen bat, gozategiren bat, eta badago berritxarraken bueltatzen. Nik orduan ateratzen utenean kanta hori jakin nuen Klaudia ari zela zuekin, edo Klaudia ari zinela haiekin, eta txundituta geratu nintzen. Zara, lehendik gure kolaboratzailea zara, proiektuaren berri bat genuen asko gustatzen zitzaidugun, baina Klaudia jarri zenuen beste leku batean, saltoa iruditu zitzaidan ikaragarria ze bertsio tzarra. Ze bertsio puska,
Bai. Osea, musikalki nire iruditzen zait super potentea, oso potentea. Eta hasiera batean, bertsio hori kantatzen zuen Robinsonek, ez? Bai. Oker ez banago. Eta azkenean erabaki genuen diska grabatzeko eta gure kantanten arteko oreka egoteko nik kantatzea hori, horrela izan zen. Robinsonek euskarazko kantuak ere abesten ditu, zeran berean, diskoan ere kantatze dituzte hori da. Abeslari dira eta lauetatik hiruk, osea beste hiruek, euskarazko bat dute diskan eta gero ja Klaudiak biak. Hoi bai izan zela erronka, grabatzea euskaraz, haiekin, guau. Ahoskera kontuekin eta... Egon ginen denbora, kanta batzutan. Bai, bizkan bai, gero bai, karo, baina egon ginen... aldutena. Bai. Normala denez. Euskarazko propioak ere badauzkazue, maidan freskura, konparaziora, ere serki bat, bizkatzuen filosofia laburbil lezakeena, badaukazu ere zoriontasuna, eta gero baude gaztelaniazkoak, eta gaztelaniazkoen artean niri sekulako grazia egin dit, eta iruditzen zait, bi munduen arteko uztarketa hori osongo islatzen duela, guaguanko altxilindron, ez da? Euskara eta gaztelania uztartzen ditu, patxarana eta rona, larraindantza eta salsa, bueno, badu zerbait horrek, ez da? Osongi azaltzen duena gozuan salsa oroar. Bai, bueno, ideia hori ateratzen, behin bazkaltzen egon ginen hor ibai ondoan, eta bazkal ostean gitarrarekin pixkat hori, gauzak asmatzeagatik, eta badirudi historia topiko bat, ez? Baina hau egia da. Eta ez eginen hor, idea soltatzen, eta orain taldean ez dagoen pianista bat, Josmel, kubakoa zena, dena, barkatu. Eta berari okurritu zitzaion horrekin astea, mi kuadrilla no vas a entrar, orduan, pixkat ideia hor geratu zen. Kuadrillen lagun artean itxikeria ere salatzen du kantu. Eta bera, kubatar bezala gainera esaten zuen hori, jakinda hemen zegiro dagoen kuadrillekin, eta eta nola den hemen, bueno, gizartea. Orduan pixkat ideia hor geratu zen, eta gero ja ideiari forma emateko, bazkenan musikarekin David Lotero taldekidea jarri zen, eta letra, pixkat Jon Celestino hori eman genizkion ideiak, eta gero berak eman zion forma. Eta hortik atera zen, baina ez da kasualitatea latino baten ideia izan zela txiste hori. Zera, Iruñerreko eszenako edozein talderekin elkarrizketa egin da, beti ateratzen da Jon Celestino. Beste kanta bat, okerrez banaiz, letra berea da, nola da, bueno, Txilmafiakoek egin zuten alako ere serki bat arrotxapearentzat, zuek txantrearentzat egin duzue, berritu duzue, lekutan geratzen da auzo gatazkatsua edo barrio konfliktibo barrikadarena egin duzue, del puente para allá ez da Iruña, del puente para acá txantrea, ez da, okerrez banaiz, oso kanta berezia eta txantrearentzat opari bat, ez, Klaudia? Bai, zuk esango duzu, bera txantrearra dela, bai, joer. Jonik egin zuen letra, eta Jon Mendillorrikoa da. Ideia nik neukan aspalditik, zeda bertsio bat. Alegia Grupo Nintxe taldearen bertsio bat, literalki goitik bera berdina da eta egin duguna da lekuen izenak aldatu eta gero ja azkeneko partean pregoioietan letra noi bai dela gauza berriak. Eta tengo una casita blanca para ti, txantreago kanta tradiziozkoa. Kantaren koska niretzako da letra, osea, oso ongi garatua dagoela bai hau eta bai guaguanko altxilindronena, eske Jon, pues... Jon da. Amorratuta zegoen, iruditzen zaiolako inoiz egin duen letrarik onena dela eta gaztelania zatea zaiola. Eta, bueno, euskarazko askoz gehiago egin ditu. Eta nahiago zen. Ez, Jon deitu dugu, alegia gaztelerazko bikantuen letra egiteko. Egia da. Ontoratu duzu, baduka barna gatazka bat honen kontura. Bon, barne gatazka ez uztarketa, itzul gaitezen uztarketara eta guaguanko altxilindron. Zuen kontzertuetan, ze giro sortzen da, nik behin ikusi zaituztet eta oso bitxia da, komunitate latinoa, euskal jendea, eta gero akademietatik datortzen dantzari kanonikoak, edo zain nola ditu? Oso ongi esan duzu hitz horretan bitxia eta nire ustez da ezberdina. Ze bada, nire ustez, nik ez dut olakorik ikusi hemen benbin. Osea, euskal jendea, latinoak eta akademietakoak dantzan. Osea, iruditzen zait oso bitxia, polita, ezberdina, ez dakit. Eta eszenatokitik gainera harritzen du. Hori nasketa hori ikustea. Nahita sortuta, ez dakit, horren ongi aterako litzatekeen. Keba. Ez zen helburua, baina, karo, horrela suertatu da. Eta, karo, guretzat oso polita izan da. Osea, nik uste du gure burua ikusten dugula hor funtzio bat betetzen.
baldima funtzio multikultural bat, edo ez dakit zer delakoa den, baina... Komunitateen arteko hurbilketa bat, ez? Aurrekoan, Aingeru Paltzari egin nion beste elkarrizketa bat, txaperako tark zioen Iruña jada ez dela horren zuria eta horren heterosexuala, eta esaten zuen, jada, Euskaldunok beste gutxiengo etniko edo linguistiko bat garela, baina beste bat, ez bakarra antonomasiaz, ez? Eta hori ere, bueno, ongi dago, ez? Uztartzea eta hurbiltzea. Eta horre asko daukagu hitz egiteko eta autokritikatzeko eta lantzeko gure aldetik Euskaldun heterosexual txuri bezala, ez? Wow. Eta hurbiltzerakoan esan dut, bueno, esan dugu 50-50 zaretela, baina pentsatzekoa da errealitateak sozioekonomikoak ez direla berdinak izanen batzuenak eta bestetzuenak, ezta? Etorkizunera begiratzerakoan horrek zeinenean baldintzatzen du taldea. Ba, zaila da, baina hori dugu buruan beti ere, claro. Kolonbiarren errealitatea ez da gurea. Eta orduan, eske dilema handiak ditugu honekin, ez? Eta, karo, guk ere askotan, gu biok pertsonalki preso ginen leku askotan jotzeko igual musutruk, eta ez dakit nongo jaietan eta txosnetan, ere, realitatea da, hemen daudela Kolonbiako etorkin batzuk, etorri direla Kolonbiatik lan bila, eta han ja musikariak ziren, abeslariak, eta igual ez dugu eskubiderik haiei derrigortzeko, ez dakit non, ez dakit zenbat aldiz doainik jotzen eta kantatzeko, ez dakit Euskal Herria oso polita delako, haiei igual ez zaio interesatzen. Hori da eztabaida potentea. Bai, jaro, horrekin niretzat hori oso interesgarria da, dilema hori izatea. Oso simbolikoa da. Esan dut, nola hurbildu, hurbildu nahi ditugu de eredura, ezta? Migratzaileen seme alabak. Bueno, lehendabizi igual ziurtatu beharko dugu eta lagundu beharko dugu ziurtatzen gutxieneko baldintza batzu badituztela eta gero erakarriko ditugu, baina lehendabizi egoera larrian daudenak haiek dira, ez gu, ez? Esan dut hor badago hurbiltzeko modu bat. Claro, baina ez gara konturatzen, osea, hor partekatzen zauden arte, osea, beraiekin hori partekatzen zauden arte, ez? Eta, oso eztabaidatsua da movida taldean. Ze Julenek esaten duena, guri gustatuko litzaiguke, ez dakit, hemengo txosnetan jotzea, eta aukerak ditugu baita ere, baina, karo. Bai. Eta 15 laguntzarete, eta horre komplikatzen dut. 15 gara, eta errealitate oso ezberdinak ditugu. Helburua, Claudia, profesionalizatzea da, hor badakit, oso polita diskoetxearekin ari zaretela, lastur dago horren gibelean, horrela kontzertu gehiago sortzen aldira, hola, epe motz edo ertainean, hori litzateke helburua? Ba, talde helburua, ez dakit ez dugu sobera hitz egin horren inguruan ez, baina ni pertsonalki, ez da, eske, ez dut hori ikusten, osea, ni irakaslea naiz, eta karo, nik nire perspektibatik ikusten dut. Baina, karo, talde bezala, egia da, nik eske helburua baino ikusten dut superbibentzia aukera bakarra dela. Eske, eta esperientzian ikusi dut, eta gero beste munduko talde haundietan ikusi dut ere aukera bakarra dela profesionalizatzea aurrera joateko, ze bestela 15 lagun ezin dituzu gainean izan, eta zintzara haien gainean egon, eta beti jendea harretzen da, eta azkenean proiektu guzti horiek desagertzen dira, ez badago atzean sustentu ekonomiko bat. Orduan ikusten dut horrela, ez dut esaten nire ametsa denik, baizik eta proiektu aurrera eramateko aukera bakarra, bai. Igual luzera begiratuta, oraintxe betan ongi goaz, eta bueno, ez gara igual profesionalak, baina kobratzen dugu gure dirua eta goaz gutxi. BBK Lifeko hasiera ekitaldian izan zineten, San Fermietan, Zarautz, Leitza, Donostia, uda polit xamarra izan da, ez da? Bai, uda polita. Osea, asteko izan ditugu kontzertu desente. Eta oso ezberdinak. Eta oso ezberdinak eta politak. Eta oso ederrak. Beraz, Euskal Herriko kultur programatzaileo, badakizue, Gozuan Saltza, ea bidea egiten duzuen, proiektu ederra da eta mila eskerrikote. Mila eskerrik. Bale, erantzun. Ez erantzun zuen. Erantzun, venga. Zer dago aldaketa klimatikoa, Julen? Aspalditik dago aldaketa klimatikoa Nafarroan, ez?
nik esako nuke beti egon dela pixka bat. Ez, bai, badirudi, sortatu direla hor bi iturri ezberdin, ez? Bat Alizarraldetik eta beste Iruñerria. Bueno, rumba eta saltsa. Oso konektatua daude ere rumba eta saltsa, Oso konexio musikal handiak ikusten ditugu bitaldeen artean egia da. Bai, noski bai. Bueno, ez da nafar salsa, ez? Igual garatuko dugu eta asmatuko dugu nafar salsa bat, orain egiten ari duguna da. Bueno, bai, aldi berean ere, baita ere. Bai, modu naturalean ere, ez dugu bortxatu. Salsa kantatzeko ez dakit, baina dantzatzeko bai, osea, arrazoi duela. Euskaldunoi eta nafarrei hemengo jendeari, orokorrean. Osea, berotasun asko. Osotza gara, lotxatiak, orgelitzen. Eta dozer gauzarekin, ez da garri saltsarekin. Bai, baina hori islatzen da asko musikan eta saltsan, adibidez ez, oso argi ikusten da. Larraindantza. Dudarik ez. Zagit. Bai, posible da. Ez da nahiko dugun edo ez, ez? Egin ditugu bertsioak. Eta hala ere, hain tipikoa da ere Belikel Laboaren bertsio bat egitea, igual horregatik ere ez dugu egingo. Ikusiko dugu. Hori bai, egingo genuela erraz eta gustoz. Erraz igual ez, baina gustoz bai. Baina ez dago beharrik, ez? Bai. Kara, gauza da, Ruben Blades dela poeta bat, da idazle bat. Osea, bere kantuak hain itxiak dira gazteleraz. Eta ez duke grazia berdina izango. Hori da. Euskaratua. Bai, noski ez. Bai. Gero baitu bere gauzak ez, baina bueno, Gloria Estefanekin gertatzen den bezala edo Sabinarekin ere gertatzen den bezala, ez? Inportatza eguna da musikarien obra eta ez nola diren haiek. Baina bai, karo, eta referentzia femenina importante bat izan zen garai guzti horretan, izan zen bakarra. Bakarra eta guztientzat gainera handiena. Oso potentea. Gezurra dela. Noski dela inbesterako, ez? Oso potentea da estena, nire uste, ez da Euskal Herri mailan. Bai. Bueno, eski realitate hor dago, gainera. Claro, nork esaten du hori. Hori zen da galdetu. Ni ezin nahi zei batekin gelditu ezakit. Galetzei zuten nahi, ze nahiago zu? Txokolatezko izozkia edo bainilazkoa, pues depende, pues biak. Ez, edo norekin nahiago zu? Edo honekin edo bestearekin, pues biekin, depende ze momentutan, depende nola nagoen, depende zertarako, pues musikarekin berdina, taldekin berdina. Zer diozu, Julen? Nick Broken. Non jotzen zen, no? Jo izan duzu Brokenekin edo ez? Ez, Brokenekin ez. Izango nahi Iruñeko musikari bakarra Brokenekin ez. Trompeta jotzaile bakarra. Ez da, baina Blabaren aurkezpen egunean edo ez dakiz ere egin zuten, bai sortu zela hor brass band informal bat, bai, eta hor bai egon nintzela. Dago saltsa guztietan, baita esatuan. Guztien diaten guztietan. Osoan salsa taldea gure lokalen txaiotik eta txap aldizkariko lagunentzat berri txarrak taldearen bueltatzen kantuaren salsa bertsioa. Ba, be, a, be, el.